Jarraipenarekin oso pozik gauz, ia 50 ekitaldi gelditu egin dire, eszenatokiak hutsak daude. Jarraipena eta elkartasuna uste dugu nahiko handia izaten ari dela. Narriaga itxita dau, Bilborrok itxita dau, Parke Europan ez dau kontzerturik, BBK Salan bez, ia dana itxita dau. Eskatzen dugu konbenio bat eukitzea, gaur egun ez dekogu, eta langileen estatutua askotan ez da bermatzen. Eskaintzen ziguten 5 egun aurrerapenarekin egutegiak eta ordutegiak jakitzeko. Eta guretzat hori ezinezkoa da, konziliazioa duin bat eukitzeko. Guk gitxienez, hilabete bateko aurrerapena eskatzen dugu. Prest gaude gure aldetik ipintzea, ez dakit, 6-8 hile izatea, egutegia ez izatea urte osokoa, baina beste gauza batzuetan ezin dugu, bestela ezinezkoa da konziliazioa.